Bai, gaur humoretzu, etorritzea, Kantuko, bai, hasiera ona eman dio, Kantuak inda, gaur izango da egun berezia, gaurko honetan. Bueno, guain, indetxuku barazki. Barazkiak, irakin bat emango diogu, ezta? Bai. Bueno, hemen. Laneako, txapela. Bai, txapela. Listo, tak, patrikatikan, txapela, nola ez. Bere berezitasuna, ezta? Bai. Gaurko egunai, hasiera. Guazen. Zuk esan da bezala, txitxarroak egingo duzu gaurko platera, arrai kontuak. Bai. Momento batean izango ditut, osagaiak. Perrexila, zapoaren azalak, berberetxoak, arrai zalda, txitxarroa, baratxuriak, azenarioak, tomatea, baratxuri freskoak, zerba mami eta horri, eta nola ez, getariko txakolina. Bai, naixo hementxin gabiltza, sukaldian, eta nahizu zerbaitetan launtzia bitartean? Bueno, azenioak zuritu. Hori da, bale. Azenioak zuritu. Oso ondo. Ni ja bitartean azelga moztuketola. Hori da, zerbak izena dute. Zerba horriak eta zerba mamia. Zerba horria eta zerba mamia, bida. Zerba mamiak ondo garbituta. Bai. Hok eukitzen joku uretan sartuta, porque dauzkate karakolinak eta bere babosak eta gauzak. Eta platera hau, gaur txitxarrok egin berdegu, baina ja, diziotzen nago, ja berdela noiz azitzen da. Berdela, oantxen, itxazua pixka lagatzen duenean, listo. Bai, orduan botzen dugu honea, atzelgak eta baratzuiak, Berdela nola mejoratu da, nahizan mejoratu guk ohitura hartzen azidea. Eta ze goxua den, zere grasa naturala dokan. Honeri botzen diogu, nahi badegu, beltza ez gelditzeko txakolina pixkat. Txakolina, ondo. Txakolina pixkat o ardo zurila, berdin da, Berdin da. Barazkiak ez beltza gelditzeko, beste batzuek limoia botzen diote. Bai, eta zu txakolina botatzen lezu? Bai, ardo zurila txakolina, ondo ez gelditzen zaio. Eharki. Eta bitartean, hau garbituta, gude tomatea, hartu, eta zeituan, hori du, utxeatu pixkatola. Mentxen txakolina. Bai. Kerri txiki. Kerri txiki, oso. Jose Manuelei gorantziak. Bai, izautzen duzu, Bai, izautzen duzu. Oso goxua da, Jatetxean oso ondo saltzen da. Ondarribiko txakolinari goxua da, baina hori oso berezia da. Eta bitartean, egingo dut, zalda bat, bi baratzui bote eta bi baratzuekin, hau da, zapoan azala. Bai, zapoan azala. Zapoan azala ondo garbituta honek, zea asko zaten du bere... Indartua da. Eta gelatina. Gelatinare bai, eta bai arraizopak eta egiteko esaten, komendatzen dugu. Hoi da. Orduan, hoi bota. Ba, txakolina hor da laziko niz botatzen? Bota honea pixkat. Hola, pixkatak. Baso bat beteko bani duke bezala. Oso ondo, ba. Hoi, barazkientzako oso ona da. Ematen dio inprimazio berezi bat, Orduan... Gero pixka daztatuko dugu? Txin bat egiteko? Hombre, dudik gabe, bai. Bale, mitxu utziko dut. Bai, portziantzako. Bale, eta hemen ditut... Osoikan. Osoikan, bai, moztuko zio. Atzekaldea. Atzekaldea moztu. Honea botuko du. Oso ondo. Ikusi ze errez egingo dugun hau, Ja prest daukagu. Zeituan, hola zuek ikusteko ekarri dut, eta ja eusiak berdin-berdina dira. Berdin-berdinak. Hau, bertan zertu? Hemenikan 2 minutu hola, zeituan, eta beste aldirikan zalda dokagu hemen, Gero, apaintzeko behar dituzu... Dekorazioan zeko bezala, bazpare bai. Eskina batean? Bai. Guain hartuko dut, bat ekarri dut egina. Bai. Bizatitan. Bizatitan egina. Eta eskiozu. Hoi da. Eta guain ikusiko duzue bestia nola egiten dugun, Bale. Orduan. Hau egiten duzu bitartean zure etxi eta azpizkat ditzen berdeu. Bai, izkarik. Jatetxia eta hotela dezula, hori esan deu. 29 logela. 29 logela, hori da. Eta gero, jatetxiak, dazka, bai terraza, zuk izpiratu. Bai, frontoia. Frontoia? Frontoia, bai, guk torneoak eta gaztiakin. Bai, akorratzen, antxe, frontoia. Bai, frontoia oso goxua da, politia da.
ikila da. Eta kanpeonatok eta egiten dituzu? Bai, umiakin, Hondarribiko eta Irungoko taldeakin. Bai, pelotan aritzen Bai, dianakin? Hostaldiko taldeakin eta Irungo Ramontxo tarrakin. Bai. Eta oso 85 pareja elkartzen dira, Asko. Eta, bai. Larun batetan da igandetan? Larunbatean da igandetan. Eta txarra egiten badu, Lasalle frontoira juten dira. Ura tapaldutako frontoia dalako. Bai, hori da. Abira? Bai, oso ondo. Eta noletan okurritu zezun zure? Gu azkenean jatetxea daukagu. Bai. Eta jatetxea bate bakarra jende ez da bazkaltzea bakarra juten. Nahi du euna pasa. Arratzaldea pasa. Arratzaldea pasa eta umiai beti ziozer eman berra du, desberdina, beste desberdina. Orduan egin genuen, lehikoa bak genuen eta eskatu udaletxeai, abez fronto egiteko, abez arazoa zaukon. Arazoikan, ez? Arazoik gabe egin genuen. Terreno zuria barin mazan? Hoi da. Nahi zinuen egiteko batzu piztina egiten duen, zuk frontoia. Bai, piztina, egu Hondarribian ondo daukagun eta... Eta orduan zuk erabaki zinuen frontoi egitea. Gu frontoia, Ze originala da. Oso ondo, natura jarri. Bai. Eta guain bitartean, sartuko txugu tomateak. Eta sartu eta zetxuan... Sartu eta atera, gero azalak entzeko bakarrik, ez da? Hoi da. Batzuek zatu bat jende, horrekin nahiko izango da. Orduan frontoia oso guetzako gauza politia da, porque muinak ondo pasten du. Bai. Eta gu oso pelota zala egea. Bai. Gumiak ondo pasa, eta gero gurasuak baitare bitartean zerbait hartuko du. Bai, eta lasaion da, bai, lasaitasun. Tonikak hartu, toloko gozak, eta beak festa, gurasuak festan eta gumiak jolasean, ez da? Zu jatetxean ikusiko zu, gaur egun ja eranak kopaxo batekin modlatzen die. Ni ez dakit ertzainan kontu den, o krisin kontu den, ni bi gauzetik esango dela, Ertzainen are bai. Etxibizkare bai, bere lana hori dugute, faturatu inbetute gizonak eta... Bueno, orduan, hau bitartean zuritu. Ondo zuritzen den hau. Eta ingo dugu lauzatitan. Hola, Gio barrukoak genduko dugu, ze ondo. Eta gero, frontoiatik aparte, anfiteatrona badaukagu, Argazki, admintzen gure aldamenean ateratzen dian argazki horietan ikusiko duzu, benetan kontatzen egin gauzak bertan dituela eta egila diala, kontatzen egin gauza guzti horiek. Inbertsio ondilako... Bai frontoia eta bai aldamenean anfiteatroa. Hori da. Inbertsio ondila, baina zu seguru buelta ematen nahi zela. Ilusiokin ondila ina dugu eta buelta ematen nahi gara, pixkanak. Bai. Berala patuko du bere buru ezaten da bezala, ez da? Bueno, bera pixkanak lan egin da. Bueno, ja minutu pasota gero, jau potxeatu ja ateko dugu. Bai. Jazta. Orduan, hau ja, azkenekoa... Hortxel, ostoak. Ostoak. Hau zeituan egiten da, Bai. Hau azkar egiten da. Haitu, eta anfiteatroan zer egiten duzu? Anfiteatroan egiten dugu presentazioak. Ekipon presentazioak. Deba de Barrenako txirrindulariak. Zikloturistak. Irungo zikloturistak taldeak. Enpresako lanak ere, bai. Kasu hortan, leku aproposa baitare argazki jateatzeko? Bai. Gio eskontza nolazko egiten dugun, eskontza zibilak ere, bai. Bai. Piskat hola lorekin eta amerikana mota, bai, oso politik gelditzen da. Hau ina dugu, Bira. Eta gero dantza adibidez udaran eguraldi hona tokatu ezkeo, bai, baitare? Bai, maiatzan umiakin egiten dugu antzerkiak. Antzerkiak baitare? Bai, magoakin eta dantza egiteko. Hau ja libre. Hemen tapa. Oso ona daukazuna da, anfiteatro horretan entzumena. Bai. Hori ondo lortuta, Oso ondo lortuta da, bai. Bueno, hemen beste aldetikan ikusi duze nola ari gen zalda egiten. Orduan, hemen... Arraiura, fumeta. Fumeta, bai. Hori gaineko aparro hori kendu. Gainera aparro hori kendu. Bai. Eta honekin du konzentratu. Bai. Konzentratu, tope. Hemen gutxi gora bera. Murrizten utzi. Murrizten utzi, 25 minuto gutxi gora bera. Orduan, ni beste aldetikan... Hau izango litzake gio isen. Hau da, gio hau. Donek olio pixka badu, ez da? Bere grasa propioa, bere bai zetxuan, botan nion legunean da... Hola ditu. Bueno, orain, inberdugu, hau zatitu, arraina betetzeko, Bai.
alde batetik txopiskat. Hau, kendu, kutsari batekin, trena txiki batea, hemen bertan. Hau, hola kendu. Bai, pepitak eta dana kendu. Pepita dana kendu, hola. Bai, bari mazu ingo izut, Bale, hola. Bai. Hola, oso ondo. Pues zuk egiten zen, ni hau bitartean zatitu egingo dut, Bai. Hone dauka erderdian, bere izurre propioa dauka honek, Bai. Eskineko soltatena kendu, hola. Eta orain, erdirikan moztu, eta hemen ere bai horrela. Eta guain, atzetikan aurrea. Hau salmonero lamaina holako tankera dokagu. Bai. Eta azal hau ere, Kendu egiten diozu. sal daiteko. Azala ere sal daiteko. Orduan, zati hau, erditikan moztu. Eta gelditzen da, holoko xer bat, xerra goxua. Bai. Bazen duzu, frijitu horrela? Potxeatu egingo dugu, potxeatu egingo duzu. olio bizkatekin, fometa bizkatekin, eta txakolinakin. Bale. Orduan, zartegi bat ateako. Zartai txiki bat, Hau dana, zaldantzako. Arke, intxe. Orduan esan da bezala gaur txitxarrua eta berdela zitzian, berdelakin. Hau berdelakin ere oso ona gelditzen da. Giro txarrak eukitugu, haure aurkitzekore hau... Kostazazu. Bai, hau zeatik andoni, baina loitzetik antak karri dut. Karri Bai. Ondarribeko arrantzalik hartua, Bai. Baino, hango merkatuan bilatua. Azkenian, hemengo arrantzalia saltzen dute anta, hangoak hemen, eta hau mundu hau... mundua, ez da? Segun zeinek eskintzen duen gehiago, normala, beurek ere bere lana ikusi berdu, Hori da, bai. Berdelakin oso gozu alditzen da, Bai. Atalaia udaletxe bezala Irun izango da, ez da? Bai, mugan gaude. Mugan zaudete, baino zerbait nahi izan ezkeo, Irun da zure herria. Irun da, bai, kasu honetan bai, Irun da, bai. Mugan, Oiartzunekin mugan, Hondarribiakin mugan eta Irungo bukaeran, osea, triangulo da Bermudasen bezala gaude hor. Hori da. Eskin batean. Nahi zunien izango zea Hondarribitara, nahi zunien izango zea Irundarra, eta hola Ez, bihotzez, gi Irune eza naiz, zeatekan Irunen gehiago bizi naiz, baina jaiotzez Hondarribikoa. Hemen jaioztasuna eta aita ama zein den, behin ez da aztu berroi. Hori da. Eta azila Oiartzuen aldean, osea, mezkla ondila. Bai. Gurutzen azila. Orduan, bakotxa bere herria bere gauza eman du. Bai. Zikusi zerra poli datetzen dian, Bai, oso fina izea lanian. Xoabe, hemen bi... Nahiko, Bi txitxarro errekin, bai? Bai, nahiko, bai. Ni pare bazatekin, Zeitu emetetzu, puntuak eta emateko nahiko pare bazatekin. Bai, Bai. Bueno, orduan, hori jo pizkatola bota. Bai. Gatza pizka botako dugu. Hori da. Eskua garbitxuko dut, bai? Eta zeituen ikusiko dugu. Pizka berotzen danean, Pizka berotzen dira, zeituan barazkiakin. Bai. Egingo dugu hemen. Hola jarrita. Egingo dugu horrela. Eta jarriko dugu baratxoia eta azelga. Baratxoia eta azelga. Zerba. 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 Karrikaziren izberria. Zerba. Gu baginak egon, baina. Hemen izkera polita da. Eta ezaerak ere bai. Bai, izan zazu ezaeran bat. Ezaera. Atzo gaur eta beti zuekin guztan lan iten dutela. Hemen. Ondo. Txene, bertatera horrekin. Hau, berua dau, Neixunian. Bai, hola. Eta hau ondo iteko. Hau ondila da. Zatia bat hola. Zati bat hola. Eta bestia alderantzi egingo, eta hemen dokat. Bestia alderantzi. Alderantziz. Erabiliko duzu arraiabea. Arraiabea. Vale.
Eta zer bauztuak barrutikan. Hoi da. Eharki. Eta zena joa dekorazioantzako. Gauze polita, fuente batean, bat jartzen zuera bate egin da, Hoi da. eta beste bestera bate egin da. Bat bez modu Baina batera. azkenean gauza berdina da, mazki. Hoi da. Hau, Aurretik anatzea eta atzetik aurrea bezala, ez da? bai. Hori. Guain, hola. Gorritu arte, pixkatien noen gogea zai, ez da? Zapatu inberdugu pixkat, Bai, hori da. Zapatu inberdugu. Eta beste zer. Zema minutu, lau bost bat minutuen horrela? Labos ba minuto, bai, bierdia bai. Eta guain, gaintikan, txakolina, Txekolina. Bota bildurri gabe, nahiko badakauta. bai, Bai, nahikoa eta ona. hori da. Eta ban, arraizal da, bai, pixkat uzaia nola... Bai, alkola utzi, hori, alkola guztia jun irtentzen dezala, utzi, hori da, bai. eta Eta ban, salda. arraizal da. Eta hoi jo, guain, egosi, lau bost minuto, eta azkeneko bosgarri minutuan boteko jogu zeak, Berberetxua. berberetxoak. Vale. Boixo nengo geha zai bost bat minutuan, eta Bai. bere alagatoz, ez da inaxio? Zeituan, bukatuko dugu hau, eta Bai da. goxoa da jateko baina. Zuek gure Azkarra zaion? egiten. Zaion, da bere alagatoz. Arkia hemen pelian, Bai. Gutxi gora bera, 7 minuto, 8 minuto eduki dugu, Hori da. Pizkalka. Bueno, orduan, hau. Atzea. Honea atzea, eta guainengo dugu, pizkal lasaitu, hau ate, arraina ate, Atea. Hori da. Azenarioa ere, bai? azenarioak ere bai, Kolore pixket emateko. hori da, Ez faltatzeko koloria eta leitasuna platerian. araitasuna platerian, eta guain berberetxoak. Ireki bakarrikan hortzen, ez da? Ireki bakarrikan, ikusi nola agortu dugun Bai, saltza. saltza, zenbat zalda bota digun, eta nola bihurtu egin dugun. Bai. Saltzak ez dia irina bota ber, ezer bota ber. Gelatina propioa daukate, bere... Bai. Itxazaporen azalakin eman dio, zea gelatina horrek atea diona, ez da? Oliba, naturala pixkat, Bai, horrekin dana ligatu. Fenomeno. zeu zaila daukan. Gaine berberetxoa gauza Kolor- fina da, Bai, gauza fina da. Bueno, orduan montatu ingo jugu platera, Arki, platera dotoria ekarri ezu, Hoi, politia da, Bai, Originala, oso originala, bai, gutxi ikusi ja. originala da, Bai, hori da. eta hau da azenarioa. Eta hon, ingo dut, erditikan zatitu. Bai, ikustegatikan, nola berazki, eta guzti. Hau jarriko eta ben. Gio Birata, ekipo grabazioentzako ere emango diogu pixkat, Bai. Hau da, ematen du sushi olako, Bai. olako platera mateo, Hori badiz? da, bai, alaxin ematen du, Sushi, bai. japonesa guain dana, Toke orientala, sushi ta? espada egiten, ematen du ez gehala sukaldariak. Hori da. Sushi egin beharrekoa. Bai, jogu sushi txitxarruekin. Gu txitxarro eta berdelakin. Hori da. Eta hau da, baina guen erian, Haula, azalak endu, ze zapore naturala. Bai. Eta guain, kuiarakin, Lagunduko duzu, gainetik ikusi, pentsatu berdezuek gauz bat, hemen, zalda hontan da, 2 litro terdi uran agortasuna. Bai. Natural, jan, hau, Bai. arraizopa, goxua, Zapore intentzua egiko intentsua dula, dako, bai. seguru, nago. Nahi altzu pixkat probatu. Bai, Oso ondo. eta zuk? Ez, Guain probatu bet. porratu zazu Espainian, niretzako zoragarria do. Esan duen bezala, Mira, intensua. Bai. Pizkat, berberetxoa bere gazintasuna ematen du. Bai, Eta txakolinak, Bisitasuna. Bisitasuna. hori da. Hau ja, ekipo de grabazioentzako egin dugu, Hori da, baina lehen da bizi nik dastatu berdet. Oso Eta orain gure xefaren azken ukituak ezan, eta banator. Barazkiak uretan egozi. Txitxarroari azala eta ezurra kendu eta zatitu. Txitxarroa barazkiekin bildu. Txitxarroa zartagien ipini, txakolina eta arraiurarekin. Guztia zueztitu. Berberetxoak gehitu. Prest daztatzeko.
Venga, inixio. Bildurri gabe hemen, ezta? Han, probatu. Vale. Aurreko atzekoa berdina duzu. Hori da. Gaur txitxarrua. Urrengoan Berdelakin ere jaleike, oso Baina ondo, gaur, hori da. Baratxo freskoekin. Bai. Kriston zaborea dauka, ez? Horea, itxasoko. Horratu, era honetan, kanpotikan Bai. barazkiak eta oan barrutikan barazkiak. Hoi da. Biretan, Gauz berdinekin, biretan. Bi formatan egin dago. Hori da, atzetikan aurre eta aurretikan atzea. Eta oan nola ez, saltxakin betetako berberetxoa. Berberetxoa almeja oso ona da, baina berberetxoa dauka zapore naturala, freskoa, eosi berda. Gustuko platera, arraikontuan oso ondo. Txakonekin. Eta orain txakolina, kein topa egingo dugu. Bai, Hori da. oso ondo. Ni ez de gehi egaten baino ba. Ikutu bat. Ikutu bat. Bai, orain beste plater bat, falta dugu gaurko honetan. Hombre, goxua gaina. Hori da. Bueno, Zure izenean. txorienen omenalez. Gaur zu, txorieneko txoria. Bai, Hori da. eta eskarrik asko deitziatikan. Bai. Eta eskarrik asko entzule guztiai eta... Bai, baina orain Ikusle- ez daite agurtu beste plater bat dugu handik. bai, bueno, txin, venga.